Kaixo Jaione, gaurkoan Durangoko negozio historiko batetara etorri gara, zer kontatu badaukana eta batez ere zer jan badagoena. Iñaki Uribe, saltzan, noiztik zaudete zuek? Noiz urte? Baina urte batzu ja pasau dira. Zenbat? 27 urte pasau dira, así que... 27 urte ja? 27 urte. Batzuk, Gazte ginen, hau montatzen hasi ginean, eta bueno, onino bertan gaude. Naiz eta egoera honet txarra pasatzia, baina bueno, hemen gauz. Aurrera. Hasi gara zelan izan zen Iñaki, ze orduan, katerineko beste olako etxera eramateko janaria, beste denarik ero esan egon, esan hemen inguruan, ez? Ez hemen inguruan esan egon. Akorretan gainera juten ginela iparraldera, apur bat gauzak eta, bueno, ikastera edo ikustera, apur bat kopiatzeko eta, bueno, torri ginen hona, hasierak oso gogorrak. Ize diru barik, lagunen bierra eukin gendun hemen, obri asterakuen, eurekin egin gendun dana, eta gero pixkanaka, bueno, oin arte, así que, bueno, bertan gaude. Eta ikusi da horre evoluzio bat, ez? Gaur egun ohitura gehiago dago, ez? Jende holako janaria prestatu da eramatera, eta... Pentsao oin jala 27 urte, ez? Jenti akortan gaine etortzen zala ona genera etxea eramaten, eta ekartzen gure poltza gerun barik, euren poltza etxetik, klaro, jenti zen... Lotzatute, ez? Bai, lotzatute, erobintza, bueno, lehen esan gaurko modukua, así que, bueno, desberdina. Honena izango da Jaione, barrura sartu eta zer egiten duten ikustea. Hona Iñaki, horrela goaz? Venga, gerarte. Iñaki, hor kanpoan karta bat daukazuela ikusi dut. Jendea ona bezero atortzen denean, ze eskaintzen diozu, ze ikusten dugu, nola izaten da? Bueno, gure fuertia zenbaten hone platerra dira, ez? Aste barruen eguneko menua daukagu. Bai. Eta gero, bueno, egune aldatu egiten dugu, eta gero karta bat, bueno, kartara edo pixura hartzen den generua. Entrante moduen bada zain bate produktu, eta gero kela, arraine, batez be, euskal sukaldaritza klasikoa egiten dugune. Badau zeo zer Iñaki, sekul ez dela kentzen kartatik, urte guztian beti nahi eta nahi ez egoten dana? Bakaiaua, hori derrigorrezkoa eta gero arroza egiten dugu. Ez paia, baizik eta arroza gauzakin. Ero erdera esaten moduen arroz con cosas, ez? Oso garantzitsua. Ez berdintxasuna, venga, bota ez berdintxasuna. Ez, arroza, bueno, nahiko ondo urteteaku, eta, bueno, jentia hori eskatzen dago. Arroza alde batetik, eta bakaiaua, bueno, gure produktu izarra edo estrella da. Eta hau egiten duzu, talde handientzako eta behi eskaintzen duzu? Bai, bueno, hemendik aparte, jentia hona etortzerakuen etxera eramateko produktua erunlike, eta gero enkargu zero, txokoetara eramateko, ero, bueno, kuadrillan baskariak, eta bar. Presioak, bai merke hartuta, ero segun zer erabiltzen dugun, gareztuta. Zenbat lagun eman dozu ere? Jente gehien entzako lan... Lehen gehiago egiten gendu, baina oin murriztu dugu, ze azken baten gure dugune da kalidadi emotia eta eskantidadia. Orduan, bueno, hortik da gure asuntua, ez? Bueno, honena, hau nun prestatzen den, ikustea jote gaina, ez? Sukalde baino saltuko era? Noski, sukalde barik ez dago betzerik. Ez, venga, nik ez da izan egiten nodan, Iñaki, baina beti lanien amaitzen dut. Beti zoaz egiten. Bueno, gauza arreza da. Bai, kanoti batzu bete. Iñaki, hemen sartu zenean, lehenengo oroitzapena nik jatetxetan lan iten nuenean da hori, ez? Sukaldea eta azkenean berdina da, ez zelan da zuen egunerokotasuna hemen? Noski, hemen sukaldatzen dugu. Gertatzen dara, jatetzea eta catering baten aldea apur bat desberdina da. Normalian, jatetzetan beti estresa, dana jenti eskatzen dagoen momentu eta hemen cateringetan egiten dugu. Bueno, sukaldatu, presteuki eta ordurako, ja prest dagoenien, jentia eramateko. Orduan, ritmoak eta guztiz desberdinak dira. Eta egunero etortzen zari hemen sukaldean egunero norbait dago? Noski, goizeko behatzetan hasten gara eta parauari eberrik arte. Normalian jentia, ordu bizek, 3 aldera, jentia erun egiten dago. Eta gero, noberak etxian, txokoetan eta barre jan egiten da. Ez da bertan jaten. Eta hemen, bueno, ikusi dugu zuen karta bat daukazuela, baina irekita zaudete, ez? Norbait etortzen da eta zerbait zuek kartatik kanpo daukazuena, ero eskatzizu daizu. Nik, Iñaki, prestatuko zeniake, ez dakit zerbait berezia. Noski. Zabali zauzi, danera. Zabali gaude, bertan daukagun generua, eguneko menuko generua,
kartako generoa, baina gero aurretik eskatu eskero edo zer gauza preparatu ninke. Bueno, aukeria oso zabala da. Eta gainera, bakarrik janari ez duzu prestatzen. Aukera emotezu baita zuek joan eta zerbitzatzeko eta nahi izan eskero, ez? Noski, ez da gauza bakarra egiten dugune, baizik eta, batzokoen dako, enpresen dako, talako baskari popularrak ezain egun dira, baina baita, dana enkarguz izan eskero, edo zer gauza preparatzen dugu. Bueno, Jaione, eta hortaz gain, saltzan delikatezen denda berezia da. Horrekin bukatuko dugu. Torri. Txoina. Janari prestatuaz aparte, norbaitek zerbait berezia erola produktu ona nahi baitu, hori ere badaukazu, ez? Bueno, bai, aregintzen ez bakarrik jatekoa, baizik eta, produktu desberdina, batez behizen bida, ze gero, dozen lekuten ez egoteko, saltzen egartzen du. Eta zer daukagu, ardautik hasite, ardauek asko guzeteiaku, mundu hori, gero garda baita ere, lateria guztiek, baina oin sartu apurra be fuertia gaztan asuntua. Eta, beti dauz ostra batzuk, temporalizen, persebetxuek, olako gauza berezizek, eta, kanpuen ez dauzen produktua da, saltzen ekarri eta hori eskaini. Eta gazta bereziako lan zeintzuk lan, bideo batzuk eta zu, sare sozialetan ibiltzen zara, eta ikusi dugu bideoen basure olako gazta handi bat zabaltzen da, ze gazta eukiko? Bai, urtero egiten dugu, parmesano hori famatu hori, 40 kiloko parmesanoa, peripe osua, goikik zabaldu, eta ero catering guztietan hori gazta hori emoten dugu. Baina ez bakarrik hori, baizik eta inguruko gazta guztiek, Idiazabala noski, baina guzti dinako gaur egun Euskal Herrien behazidi gazta zailek eta ardu gazta desberdinak egiten. Produktu bereziz ja, orduan guzti dinako, inguruko produktua hori eskaintzia. Dana. Dana. Baina batez be kalidade. Saltzan bada hori eskaina. Kalidadea, bai, gure asmoa ez bakarrik presioa begiratu baizik eta, inguruko jenteei apura lagundu eta kalidade motivazio ematen da.